Egisa esan, ez delako makala egiten da lana, beti be helburu horrekin, apurtxo bat gizarte berdinzaleago baten bila pobrezian edo esklusioan dauen jende horri laguntzeko helburuakin, eta egisa da, bai dakotzuela gaitasun bat askotan administrazioa bera iristen ez da lekutara iristeko, orduan, garrantzitsua da bata eta bestia, bakoitzak bere eremutik, aletxo hori jartzia, ez da, eta batez ere, eskerrak emutia, atzekaldian lanian ari dian pertsona guzti horrai, voluntariotzan, ez da. Ze askotan gelditzen gea Donostian zehar da hortik ez gea ateratzen. Eta iruditu zaigu momentu aproposa oinatira etortzea korpus inguru hauetan. Beraz, taupagune deitu diogu guk karpa honi, eta izenak dioen bezala, taupada eta gunea elkartu ditugu. Taupada batetikan nahi deulako oinatiarrei justu, ikustaraztea Caritasek egiten duen lan hori. Eta Caritasen gana etortzen diren errealidade ezberdinak ere ezagutaraztea guztiok. Hori taupa eta gunea hau jarri dugu hemen danak elkartu eta azkenean guretzako ere leku bat nun topatu, nun hitz egin, nun egon izan dadila. Beraz, taupagune hauetan, hontan, egongo gea astien zehar.